Bueno. Nola maitu den 9. kapituloa, ez da? Bai, komentatzen genuen guk grabatzerakoan dela irabazi arten gertatu den gauzarik ez dakit garrantzitsuena eta... Oso fuertea. Bideoarena, galderren bideoarena... Osa, ja, grabatzea bakarrik, bere baimenari gabe, oso fuertea baino, gero ja, bidaltzea. Osea, eta gainera, mundu guztiaren aurrean, nigo gogoratzen ez grabatu genuenean hori Ainoak, Suak eta nik, claro, azkenean, figurante guztiak jakin behar zuten momentu batean mundu guztiak begiratu behar ziola Areneri. Eta ja bakarrik imaginatzea, zure burua, osea, momentu horretan... Ba, pikutara denok! Eta zu bueltatuko zara arrastaka. Feminazi alduak. Eta izu arraro iruditzen, gutako inork ez ikustea hain toksikoa denik. Ze etxean, etxetik oso erraz ikusten da. Nire gurasuk ikusi zutenean esan zidaten. Hombre, ja, etxean grabatu baldin badu, mundu guztiak daki horrekin zerbait txarra egingo duela, baina nik bai nabaritzen dut, agian bakoitza gure mobidan gaudelako, baina guk ez dugule zer ikusten, eta nire arraro egiten zait. Dena egiten dut zugatik. Eta zu ez zara nire gurasoekin afaltzera ere etortzen. Ez da berdina, baina Alaitz eta Jonen arteko erlazioa ere pixkat toksikoa da. Nik hori igual ezberdintasun bat ikusten dut, ze Alaitz ez da pertsona jator bat guretzako. Orduan igual ni edo Nora ez izateke joango Alaitzen gana esatera. Agian ez zaude ondo Jonekin, ze hau da, askotan komentatzen dugun gauza bat. Osea, guretzako aktore bezala, Alaitz da gaiztoa, baina Jonek egiten duena zurekin, Karo, badirudi, justifikatu daitekela Jonek egiten duela Alaitz gaiztoa delako eta orduan jendeari gustatzen zaiolako Alaitz sufritzen ikustea. Baina gero, benetan epaitzen baduzu, Alaitz gaiztoa edo ez gaiztoa izanik, Jonek egiten duena Alaitzekin, eta Arenerekin ere. Areneri esaten dio, galderrekin ez ibili, karo, hor... Pixka bat kontrolatzen ditu bi emakumeak nahi dituen moduan. Bai, jendeak noizbait empatizatu dezakela Alaitzekin. Baina oso gutxitan, Oso gutxitan, bai. Berak adibidez, oberena nahi du Arenerentzako, eta orduan berak ikusten du oso argi nolakoa den galder, eta Arenek ez du ikusten, eta laguntzen saiatzen da. Baina, karo, igual ez dira moduak. Edo igual ez da bera izan behar Areneri gomendioiek eman behar dizkiona. Olatzekin, asko empatizatzen du publikoak, Olatzen arazoak denboraldi guztietan zehar izan direlako oso pertsonalak eta ikusi dugulako nola sufritzen duen Olatzek bere arazo guztiekin. Eta orduan batzuetan ere justifikatzen dugu nire ustez publiko gisa Olatzen jarrera. Eta orduan badirudi, Olatz ulertu behar dugula nola Norari esaten dion lagunak bakarrik direla, nola Gorkari ez dion ezer kontatzen. Olatz azkenean da pertsona bat nahiko zintzoa sufritzen duena eta publikoarekin asko empatizatzen duela. Eta justu Gorka eta Nora dira apur bat pertsonaia komikoak. Orduan, haiekin manipulatzen da pixka bat arazoa, ze azkenean Gorka da eta Olatzek esaten badio, Norarekin joan nahi duela, Gorka geratuko da tonto aurpegiarekin eta listo. Bai, eta publikoak farrez. Hori da, ze azkenean da, Olatzek benetan hau nahi du. Eta Norarekin berdina gertatzen da, zen Norak izan ditun 50 nobio, Olatzekin badoa ondo, eta hurrengo atalan esaten badio ez, beste bat aurkituko du. Demoraldia aurrera joan ala, niri mezuak itxi zaizkidala, jendearenak esanez asko identifikatzen dela Norarekin. Eta nire ditune superarrituta zen, niretzako zen, agian, heldu naizelako, arazo bat igual, nerabezaroan jasatzen duguna, baina ikusita gaur egungo nerabek eta txikiek horrekin identifikatzen direla, esan dut, agian igual zentzua zeukan, ez? Honen inguruan hitz egiteak. Ematen dute musu bat, lagunak izango balira bezala, ze azkenean hori askotan gertatzen den emakumeekin, eta gero apur bat, Olatzek pixuak kentzen dio gertatutakoari, ez? Eta orduan nik uste hor perkala handia daukar, ezakitzuk zer egingo zenuken horrelako egoera batean, baina... eske azken finean inork ez du olako egoera bat eduki nahi, nire ustez. Eta orduan, olako gauzak, karo, kanpotik oso errex ikusten da zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki, ez? Baina, nik ulertzen dut Olatzek egiten duena, baina hori ez dut justifikatzen. Nik eginen nukena izan litzateke, lehenengo zure burua ulertu, guztiz. Zeren Olatzi hori asko gertatzen zaio, egoera baten aurrean ez daki zer gertatzen zaion eta ez daki ez da berak ere zer sentitzen duen, orduan denbora hartu eta pentsatu benetan zer sentitzen duzun, norarengatik zer sentitzen duzun, ezta?
Eta gero, gauzak ondo egin zintzoa izanik. Gorkarekin hitz egin, agian Gorkak ulertzen du olatzen egoera. Norarekin ere hitz egin eta zintzoa izan lagunak zarete azkenean. Eta batzuetan naiz eta guztiz ez jakin zer gertatzen zaizun, aldiozu lagun bati esan, aizu, zerbait gertatzen zait, ez dakit zer, baina guazen hitz egitera. Eske, 8. atalean justu ikusten da, norak ondo egiten duena da hitz egitea. Nora enteratzen denean, olatzek, pixka bat gezurra esan diola areneri, musuaren kontuarekin, ezkenean nora joaten da hitz egitera. Ze, ikusi dugunez, laude moraldietan norak dakiena da hitz egin. Eta noran joaten da, hitz eginez, dana konpontzera, ez? Zuk segi zenidan komunera, zuk eman zenidan musu niri? Bale, bai, baina hori izan zen, nora akats bat izan zen. Igual ez da bide zuzenena, hitz egitea modu horietan, baina isilik geratzea, zintzoa ez izatea eta adarrak jartzea, ez da bidea. Ez, nik uste olatzi gertatzen zaiona hori dela, pixkat, kostatzen zaiola identifikatzea, zer sentitzen duen eta nola jokatu horren aurrean. Orduan, guk esango genuke lehenengo zure burua ulertu eta gero hitz egin. Hitz egin. Nik atalak ikusten etxean, komentatu nahi nuen, ze azkenan guk ez dugu bizitzen mutikoen futbola, ez, gaude beste gauza batzuetan grabatzen gaudenean, baina bai iruditu zait, Galder eta Unateren arteko liskar guztietan beti fokoa jarri dela Unaten. Eta hau da zerbait, harritu nahuena, ze azkenean, bai peiok, bai larrak, beti joaten dira hauek, Unateren gana, galdetzera zer gertatzen ari zaizu, hauekin zergatik ez dituzu ondo dominatzen edo horrelako zerbait, baina eske fokoa Galderren jarri behar da, zezkenan gaizki portatzen ari dena Galder da. Gero orain kornerren erronka honekin ere ikusi da nola ez duen onartzen emakume batek irabaztea. Hori gertatzen da bizitza realean askotan. Nik adibidez, normalean eskalatzen dut, gertatzen zait batzuetan, batzuetan gertatzen zait, joaten naizela igual eskalatzera bloke bat, eta badaude mutil batzuk saiatzen, eta ez dute lortzen. Eta igual iristen naiz ni, eta lortzen dudanean, haien begietan ikusten dut, haien amorrua, eta egiten dituzte bi gauza. Edo geratu, eta saiatu, atera arte, ez dutelako sinisten haiek kapazaz izatea, eta ni bai, emakume bat naizelako, edo alde egin. Alde egiten dute? Ja, gauza korrutzea. Hori da. Eta igual, Galderri gertatzen zaio pixkat hau. Esan nahi nuen, niri pertsonalki Unateren pertsonaia aurten gustatzen zaidala pilo bat. Bai. Pilo bat. Bai, iruditzen zait oso komplexua dela. Ze punturaino ere onartu daiteke berak horrela tratatzea ekipoa. Hori futbolean batzuetan gertatzen da, entrenatzaile batzuk pasatzen direla pixka bat haien jokalariekin. Baina, karo, gero, bere buruan gertatzen guztia eta gizon guztiek nola tratatzen duten bera, eta bere indar hori, nire gustatzen pila bat, Unate. Begira nire argazkiari egin dezkioten komentarioak. Jendea txerrikeria bat da. Eta gero naia, malenei daukan arazoa atal honetan bereziki, sare sozialekin, eta ez bakarrik sare sozialekin, baizik eta bere gorputzarekin eta bere irudiarekin oso fuertea da. Orain, Lili eta Malenekin ikusten duguna da oso txikitatik gertatzen dela arazo hau. Alde batetik nik uste dut, sare sozialak arazo handia direla, baina, eta oso pertsona txikiek sare sozialak edukitzea, baina ez dakit hori bakarrik den arazoa. Gehienetan da, gizarte patriarkalak gure emakumekiko, gorputzekiko, jartzen duen presioarengatik, objektu bezala tratatzeagatik, kanonarengatik, baina egia da, sare sozialek hori areagotu dutela, adimen artifizialak hori pila bat areagotu duz, azkenean sortzen ari diren emakumeak irudi horiek danak gezurretazkoak dira. Eta gero esan duzuna, ere influencerren augeak ere eragiten du, kanona bihurtzea ez pelikuletan dagoen aktore bat, baizik eta 50.000 daudela sare sozialetan, eta ematen duela gaur egungo emakume guztiak direla horrela naturalki. Edo ez naturalki, izan daiteke kirolarekin, edo jaten duten moduarekin, eta azkenean erakusten diren ereduak, ez dira bat ere honak, batez ere zure burmuina ez denean heldu, ez? Karo, eta gero ikusten duzu Malen entrenatzen eta zorabiatzen, adibidez, eta hori bai ez dela naturala. Ez da naturala, baina oso ohikoa da. Bai, oso ohikoa da. Eta gero esan behar dugu ere, eta hau nik uste gu oso konsiente garela eta esan behar dela, gaur egungo produktuetan eta fikziozko telesail eta pelikuletan askotan errepresentazioa dela emakumeak guapak edo, argiak ez dakit, eta oso argalak daudela. Eta gorputz oso normatiboak. Bai. Hori horrela da.
Bueno, eta gero azkenik, ja amaitu da edo badirudi diruaren kontu hori, egon direla gora berak, kepa izan den, amets izan den, eta azkenean, nor eta peio. Nik esan behar dut ez naizela asko enteratu honetaz, azkenean guk ere ez dugu hau grabatzen, eta orduan nik ikusten nuenean, esaten nuen, baina nor dauka dirua, dauka honek, hasieran gainera sartu zenean amets ez zegoen dirua hor, orduan ez dakit, nik uste dut daudela trama batzuk hasieratik ireki direnak hau bezala, ez? Eta oso azkarra edo, 8 kapitulo eta gero itxi direnak, eta beste trama batzuk ireki direnak apur bat beranduago, adibidez nirea eta olatzena, eta ireki dago geldituko direla amaierari begira. Baina hau bukatu da. 9. bukatzen dela bideoarekin, eta hortik aurrera 10. izango dela goraka zerbait. Zea, gainera denboraldia bukatzen da, eta denboraldia bukatzen baldin bada, dena gelditu behar da, noski beti bezala gure kasuan, irekita, eta inoiz baino okerrago. Inago irrikitan, ja ikusteko 10. atala, azkenean 9. atalean, hor airean geratu diren gauza asko ikusiko dira nola maitzen diren 10. atalean. Gainera esan behar dugu, 10. atala oso ikusgarria dela ere lokalizazio aldetik. Bai, egonen gara lokalizazio berri batean. Bai, oso ikusgarria dena, oso berria, oso modernoa. Eta guztiak batera, pertsonaia guztiak batera, saltxa batean. Gainera berria da ez da inoiz ikusi, beste denboraldietan. Eta hor gertatuko dena oso ikusgarria. Guztiak geldituko da, osea, zur eta lur, eske, argi daukat. Eske ez da inoiz ikusi irabazi artean horrelako gauza bat. Ez. Ikusiko duzu 10. atalean nola maitzen den guztia. Hori fuertea bada, urrengoa da, vamos, atala goi-goian uzteko. Bai. Eta denboraldia.